naiz kalean. Handitzen, handitzen, hasi naiz handitzen, txikia izanik. Asko maite zaitut ni. Bideo hau ez da zuretzat. Edo bai! Gaurko bideo honetan hitz egingo dugu komplejoi buruz, gorputzei buruz, ez? Gorputzan hitzei buruz, ertzetan dauden gorputzoiei buruz. Orduan gure ertzak izango dira oso oso mugatuak. Orduan, komplejo asko dauzkagu. Jope baietz, komplejo pila bat ditugu. A ber, nondik hasiko gara. Zeintzuk dira guk dauzkagun komplejoak, oso komplejoak garelako. Guk dauzkagunak eta komplejoak dauzkagunak eta komplejoak dauzkagunak. Orokorrean, ez da? Gizarteak dauzkanak. Abel lodia izatea. Bai, simurra. Oin handia izatea. Hombre, baietz, simurra. Bueno, claro, es que gorputza tal guztiak, horrela azten. Bai, hile gutxiegi izatea. Hile gutxiegi izatea. Ah, bai. Ipurdi handia. Tiene que escurra. Celulitis. O sea, tiki chiquia, bigotea, y le lisuria. Son las chiquillas, son las de la juega. Son las de la juega. Y también es lucido. Es el juego chiquilla, a ver, claro. Y le ha hecho un partea. Y le ha hecho un partea. Y le ha hecho un partea. Bizkarrean, bibotean, bekainetan, zipur, masaietan. Bai. Gura bakarra, gura randiegiak, txikiegiak, jauziak, edo... Titi buru barrura eukitzea. Bai, eta ja, azten bagara aluarekin, ez da normatiboa, be bai. O sea, bai, bai. Be, buerruko Espainiak handiagoak, kanpokoak baino. Zintzu dira, kanpokoak zintzu dira barruko. Uskia, uskia. Uskia txikia, uskia. Ilunegia, ardiegia. Jendeak arritu egiten du, egia da. Barre egiten dugu, baina, bueno, ni barre egiten dut. Baina izan behar da gogorra, oza, ze txarto sentitu behar zara, eh? Diot, dirua usteko eta kirazunetik pasateko hori aldatzeko. Oza, jendea, alako jendearen txarto, eso horretxo da. Bale, ba. Orduan, esan ditugu gure komplejoak, irten gara jaten, badakigu bideo hau ez dela zuretzat. Edo bai. Eta orain pare bat soluzio eman nahi ditugu. Pare bat ez daudelako gehiago. Bat, mundua erre. Adibidez, eh? Bai, niri gustatzen zait hori. Erre, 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 bueno, zu eman beti da bidea, barkatu. Hor, bigarrena. Bai. Gizarte guztia, terapian jartzea, eta izan behar dina, terapia eta feo binit. Antirrasistak, antilegefobikoak, LGTB-fobikoak. Eta orduan, maitatu zaitez. Maitatu zure burua. Maitatu zure burua. Automaitasuna, autosaitza. Maitatu besteak, etxaiak ere bai. Etxaiak badira hobeto, maitatu gehiago. Matxikloak badira ezain beste. Norbaitek esaten badizu ze guapa zauden argaldu zarelako. Ez egin horrelako komentariorik. Gure gorputzek ez dute zuen iritzirik behar. Mi esker. Zuek uste duzue gure bideoak ikustea. Irten bideren bat izan zitekeela. Salida de socorro bat bai. Salida de socorro edo horroko Benzal... ed adizla jartzen duela autobusetan alderantziz. Esan fijatu zaren, eh? Bai, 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 bai. Eta gu egia esan ez gaude ertzetan. Eta hala ere, ertzetan gaudela sentitzen dugu. Ze demontre egin digute. Honek, jendarte madikatu honek sortu badizkigu komplejoak guri, imaginatu zer sufrituko duten benetan ertzetan gauden pertsonak. Bidali pikutara araua, arau estetikoak, kanon estetikoak, besteen espektatibak, zure gorputza zurea da. Inork ez dauka zer esan zure gorputzari buruz. Norbaitek zure gorputzari buruz. Zerbait esaten badizu, txikitu! Literalki igual ez. Baina simbolikoki txikitu! Eta zatoz feminismora, zatoz transfeminismora, zatoz, zatoz gurekin, zatoz feminismora. Transfeminismoan maite zaitugu, gorputzan hitzak maite ditugu, transen gorputzak, beltzen gorputzak, lodien gorputzak, anistazun funtzionaldun gorputzak, hijitoen gorputzak, mariken gorputzak, boieren gorputzak, gorputzaharra, gorputzgaztea. Baina egizu zein gorputza gustatzen zaio asko feminismo. Marín. Zein. Zurea. Ja, mandai. Gizartea.
Gizarte amaz dai, baina zu zara guai. Jendarte amaz dai, baina zu zara guai. Gorda, borroka, feminista. Gorda, borroka, feminista. Gorda, borroka, feminista. Gorda, borroka, feminista. Baina gogoratu, zuk ez baukasun inolako komplejorik eta arazorik eta zure burua maite baduzu pila bat, bideo hau ez da zuretzat. Edo bai!